Apa kaixo, arte ikasaiko bosgarren taldea gara eta gaurkoan gure lanaren aurkezpena egitea gatoz. Euskadiko mundu ondarea ikertzen, santutegi paleolitikoak. Eta guk ikasiko gara hau, batxillergoko bigarren mailarako egokitu dugu, eta artearen historiako ikasgaia eta Euskal Herriko historiaren ikasgaia uztartzen ditu. Beraz, diziplina arteko ikuspegi batetik landu dugu lana. Abiapuntua Euskal Herriko santutegi paleolitikoen azterketa da. Ondare historiko eta artistiko gisa duten balioa ulertzeko eta balioesteko. Beraz, horren bestez, lan honen helburua da ikasleek pixkanaka Euskal Herrian dagoen labarrartearen ezagutza bat edukitzea eta honen balioaren garrantzia ere kontuan izatea. Paleolitoko labar artea gizarteriaren lehen adierazpen simboliko eta kultureletako bat da. Euskal Herrian balio unibertsal handiko santutegiak ditugu, eta horiek aukera paregabea eskaintzen dute iragana ulertzeko. Ikasegoeraren helburua ez da datuak buruz ikastea, baizik eta arte adierazpen horiek testuinguru historiko, sozial eta ideologikoan kokatzea, eta ondarearen garrantziaz jabetzea. Horrela, ikasleak artea, historia iturri, adierazpen simboliko eta identitate kolektiboren oinarri gisa ulertuko dute. Ikasegoera hau ikaskuntza aktiboa eta ikerketan oinarritzen da. Ikasleek taldeka lan egiten dute, informazioa bilatu, hautatu eta aztertuz. Iturri historikoak eta arte irudiak erabilita. Prozesuan zehar pentsamendu kritikoa, terminologia historiko-artistikoa eta ahozko zein ikusentzunezko komunikazioa lantzen dira. Amaierako emaitza museo erakusketa virtual bat da, non ikasleek labarartearen ezaugarriak, interpretazio teorikoak eta ondarearen kontserbazioari buruzko hausnarketak kritikoak aurkezten dituzte. Ikasegoera honek zuzenean erantzuten die kurrikulumean ezarritako konpetentzia espezifikoei. Ikasgai honetan ikasleek arteanak aztertuko dituzte beren testuinguru historiko eta kulturalarekin lotuz. Eta horrela, artearen funtzio magiko eta erlijiosoa ere ulertuko dute. Horrela, ondare artistikoaren balio azpimarratuko dute ikasleek. Aipaturiko guzti hau artearen historiako irakasgaiari dagokio. Euskal Herriko historiaren arloari dagokionez, Euskal Herriko historia landuko da hain zuzen. Euskal Herriko paleolitoa landuz, garai hartako ondarearen balio sozial eta kulturalaz jabetuko dira. Gainera, ikasegoera konpetentzia giltzarriak ere garatzen ditu. Ikasten ikastea, komunikazioa, lankidetza, pentsamendu kritikoa eta konpromiso zibikoa besteak beste. Ebaluazioa jarraitua izango da. Hasieran aurretiko ezagutzak aztertuko dira, ondoren prozesua baloratuko da, eta amaieran museo erakusketa virtuala eta ahozko aurkezpena ebaluatuko dira. Gainera, autoebaluazioa eta koebaluazioa egingo dira, ikasleek beren ikaskuntza prozesuaz hausnartzeko. Laburbilduz, ikasegoera honek iragana ezagutzeko aukera emateaz gain, ikasleak ondarearen zaintzan eta baliozpenean inplikatzen ditu. Euskal Herriko santutegi paleolitikoak ez dira soilik historia aurreko aztarnak. Gure kultura ondarearen parte dira, eta haiek ezagutzea da etorkizunean babesteko lehenengo urratsa.